Ze, siga zorrozten? Bai, udan belarrak egin nituen. Orai, bazterrak mozten ditut. Siga zorrotza erabiltzen duzula? Ja, belarre baite malakizun. Ikusiko zu. Ui, zula? Uznezazu, otor. Kendu. Ez beldu. Utzi hori, utzi. Behazazu, hola. Bai, hola. Ikusi? Utzut, baketxa bere ofizio. Beaz, nik sardeaz belarra metatuko dut. Baina, lagi, ari zira, ondakinak agastariaz bizkizo. Beti lanian. Ea mainez, saskia bete dezagon. Saskian eraman ala baduzu, batien. Altxa! Nunda? Zeizira! Milesker, zure laguntzagatik, gizon trukesa! Eta orain, zuri. Ze, siga zorrozten? Orai, bazterrak mozten ditut. Ja, belarre paiten badakizun. Sardeaz belarra metatuko dut. Ea mainez, saskia bete dezagon.